Pirritx, porrotx eta marimototx, antxoak eta katuak. Porrotx eta marimototx, portura joan dira goizean goiz. Antxoen sasoia da, eta batzuk eraman nahi dituzte etxera. Aizu, freskoak aldira antxoak? Ezin freskoagoak, gaur goizean bertan gonbidatu ditugu itsasontzira gurekin igotzera. Poz-pozik jarri dira porrotx eta marimototx. Izan ere, porrotxek sorpresa bat eman nahi dio Pirritxi. Asko gustatzen baitzaizkio antxoak. Afaltzeko eraman nahi dizkio. Ukaldari handia da Martin Bertxo. Eta laguntza eskatu diote, Pirritxi alik eta sorpresa ederrena emateko. Alduzun modurik onenean prestatu, eh? Antxoak prestatzeko modu asko dago. Eta bat bera ere ez da besteak baino hobea. Guztiak dira gozoak, prestatu dituzte hiru plater. Antxoaz gainezka. Marimototxek mai gainean jarri eta guztia utzi dute prest. Pirritx baino apur bat lehenago heldu dira porrotx, marimototx eta Martin Bertxo etxera. Sorpresa denen artean eman ahal izateko. Katu de abruak, ospa hemendik! Akabo, Pirritxen sorpresa. Pirritxentzako sorpresa izorratu eta eurek hartu dute sorpresarik handiena. Sorpresa txarra baina. Amaitu dira gaurko sorpresa guztiak. Ez daizki sorpresa gustatzen. Halako batean Pirritx sartu da. Pozpozik eta tarta handi bat eskuetan. Sorpresa! Izan ere, hori da porrotxi gehien gustatzen zaion gauzetako bat. Tarta erraldoiak. Hori eta sorpresak hartzea. Eta ematea.